Haupa, arratsaldeon, prest gaurko bidairako ere, gaur urrutiragoaz, Alaskara, baina ez Ameriketaraino ez, Nafarroraino, ezagutzen alduzue, Alaska hotela zen, eta zen diogu aspaldian itxita dagoelako, baina toki izaten jarraitzen du, naizta bertarako bidaiak hain usu edo hain maiz ez egin, hori bai, elurtuta, elurrak estalita, neguak eta elurrak gero zer pentsa ematen digulako eta bizitzan bertan bezala elurretan ere arrastoak utzi ditzazkegulako bertarako bidea egindakoan. Noiz ikusi genuen azkenekoz Alaska hotela hemen? Ez dakit gogoan izango duzuen, baina bertarako parkinean bertan utzi zuten urte askotan beste iruditan ikusiko dugun kamioi erraldoia. Badakizu ez da nola ibilitzen gure errepidetan mega kamioi bat aztoratuta danak errepideak itxita. Orduko hartan bertako parkina ongi etorri zen, barkua ez, kamioi handi hori erretiratzeko. Eta ara non, iraganak eta etorkizunak bat egin zuten, ze etorkizunari begiratuta ez dakit kezkagarria ez ote den ikustea, nola halako kamioi batek ere gurea oztopatu dezaken, etorkizunarekin kezkatuta bai, baina beldurtuta ez, esperantza ere baduelako gure beste gonbidatua Olor, izan ere Jokin Azpiazu kantuan aritzen da, eta oraingoan bigarren lana du, Esperantza izena jarri dio, eta gaur bertan entzuteko aukera izango dugu. Beraz esandakoa, gaur Olorrekin egongo gara, aurrena berriz Castillo Suarez entzungo dugu, eta Ander Barinagarrementeria ere etorriko da, zine kontuez hitz egitea. Beraz, asmakizunarekin, has gaitezen. Castillo Suarez, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zer moduz bidaia, Bilborainokoa, ondo? Ondo. Zuzenean etorri naiz autobusean, orduan oso eroso. Eta pasaltzara Alaska paretik? Ez, pasatu. Ez zara pasatu. Hurrengoan Donostian inbarko dugu. Eta hortarako bertatik bai pasako zinateke, zesan dugu atarikoan ere ez da, hotel ezaguna da, segurazki errepide hartatik behin eta berriz pasadenak, eraikina ere deigarria delako, ez? Garai bateko eraikuntza, ikusten da dirua handi xamarra gastatukoa zela, baina aspaldian horixe, itxita dagoen, ezta? Hori da, ez hori bakarrik, errepidearen norabide aldatu zutenean, nazional bataren ibilbide aldatu zutenean, hainbat hotel itxi zituzten, eta tartean Alaska, bai. Izen ere orduan alaxe jartzen genien, Buenos Aires bat ere bada, Urkiolako gainean, Alaska ere bai, ez? Pixkat joera hori ere izan zen, eta... Esaten dutenez, ez, ala da, Alaska hotela egin zuenak, Alaskan egin zuen dirua mehatzetan, eta horri esker ireki zuen lehendabizi altsasun bertan txikiago bat, eta gero beste hori. Eta indianoek egiten zuten bezala, palmondoak eta etxe ondoan jarri denek jakintzezaten Ameriketatik aberastuta etorri zela, nagusiarek ere alakoxe eraikina egin denek ikustezaten ez, aberastuta etorri zela. Hori da, Arbelezko telatuarekin. Alaska liburuarekin etorri zara gaur, besapean, Castillo, eta ez dakit nik uste dut honek ere, autobiografiatik ere izango duela zertxo bait, eta orain aztertuko dugu, ze, badakizu, garai batean bertan Alaskan ere bazen igerileku bat. Hori da. Bai, baina zu igerilekura joaten zinenean, ze igeri egiten erakutsi zizuten itsasoan eta badezpadare ez, ito ez gintezen, gehientxo hori erakusten ziguten bezala, baina zuk aldagelan geratuta idazten hasi, amonaren gixan, baina idazle bat nahikoa izango zela familian, eta hala ere zuk horri eusten zenion idazteari. Hori da. Igerilekoak askotan aipatzen ditut, nire liburuetan, baino enaiz oso zalea, eta itsasoa zer esanik ez dut bat ere maite. Eta horregatik idatzi zenuen, ze autoarekin ez, animalia basabat akabatzea bezala da idaztea. Hori da. Ni hitz gutxikoa naiz, orain elkarrizketan gaude eta ez, baino bai, gustatzen zait hitz gutxirekin alba da asko esatea, eta idazten duenean berdin, bai. Eta han, Alaska hotelean ezagututako kaskagorri zerbitzariari esan altzen izkion esan beharrekoak hitz gutxirekin edo askorekin. Ni umean hitzen eta nintzen ausartzen. Deigarria egiten zitzaidan, baino, eta ena izakordatzen egia esan, kamarero hark ze irakurtzen zuen.
Orain esaten dut Orlando irakurtzen zuela, baina bate daki. Ondo datorkizulako Virginia Woolfen Orlando eta zure Alaska, ez? Hori da. Azkenean Orlando bera maitalea lasaitzeko, baretzeko egin zuen, zuk Alaskarekin nor baretu nahi duzu? Bueno, baretu. Gogora ekarri nahi izan dut nire haurtzaroko toki bat, ez? Askotan gogoan izaten ditugu falta zaizkigun personak, baina tokiekin ze pasatzen da, ez? Badira toki batzuk, garrantzitsuak edo simbolikoak izan direna gure bizitzan, eta egun batetik bestera ez daude. Bai, eta haiengatik ere behar bada dolua ere izan behar dugu, ez? Pertsonekiko dugun bezala, ze dolua ere bada, hemen liburuan behin eta berriz agertzen den gai konstanteetako bat. Zuk diozu, liburuak bi motatakoak izan daitezkela, ez? Bat, norbait guregana gerturatzeko baliatu nahi duguna? Hala da. Hala da, eta bestea? Bueno, nik esaten dut, azkenean denak direla bi norabidetakoak. Hala, hurbiltzeko eta urrutiratzeko balio dutela liburuek. Beti gaudelako inguruekin olako joko batean, eta liburuekin berdin, ez? Bai. Ulertzeko zer daukagun esku artean edo buruan. Bai, zuk esandakoa ere bai, zuk irakurritako liburuen zati txiki hoiez osatu duzula zure bizitza, eta zure bizitzatik ere badu desente honek, pentsatzen dugu, ez? Beraz badu, han eta hemen arrantzatutako liburu puxka hoien arrastorik ere bada. Baina egia da ez daukadala hain bizitza interesgarria, handik eta hemendik hartzen dut, baina nahi nuke bizi. Baina protagonistak bezala zuk ere nahiago aldituzu bigarren mailako errepideak, baino autobideakoak, ze bigarren mailakoetan pentsatzeko denbora gehiegi egoten dela eta? Tarteka egiten dut, lehengoan lagun batek esan zidan, zer ari zinen Iturmendin, Iturmendi, propio joan behar duzu Iturmendira, eta tarteka hartzen dut, denbora baldin badaukat eta lasai ibiltzea gustatzen zait. Ez dakigu kastillo den, baina protagonista nolabait ere etxeko trasteak eta biltzen ari da, ez? Eta hori bada itzakia bere iraganaz eta aritzeko. Alaska hoteletik abiatu gara, eta esan dugu Alaska gaur egun abandonatuta dagoela, eta protagonistak ere ala dio, ez abandonatutako hoien puskekin osatutako bizitza dela gurea, ez? Abandonatu inditzazkegu, guk abandonatu eta gu abandonatu gaitzakete. Hori da, eta zer egin, ez? Harreman bat eteten denean edozein dela arrazoia, zer egin, lotura egiten zuten objektuekin edo tokiekin, ez? Zer egin? Guretako gelditu, bota, besteari eman, eta horretan ari da, neska hori. Ze bakarren bat falta zaigunean beti esaten digute, denbora. Ze doluaren gakoa badakigu denbora dela, denbora behar da, urte bete aipatzen da askotan, ez? Urte bete hori pasa arte ez diogula berriz ere ohiko bizitzari edo heltzen, baina zuk diozu hemen liburuan olerkietako batean ez dela errez ulertzen den gauz bat doluarena, Ez, badaude eskuliburuak eta ez dakizen bat aro daudela eta denbora kontua dela eta bar. Nik esaten dut, bizi garela inork ikusten ez duen erren batekin, eta horrela bizi garela eta horrela biziko garela, eta ez daukala aparteko, ez dakit garrantzirik edo, ohitzea dela. Zure pragmatismo hori oso nabaria dela liburuan, ez? Gauzak diren bezala onartu eta batzuetan zertarako bueltak ematen ibili, ez da? Hala da eta hala da. Ez dago besterik. Izan ere, aro desberdinak badituela doluak, ez? Besteak beste, bakoitzaren ohea, batez ere ohe hori partekatu duzuna falta bazaizu, haundiegia geratzen dela, ez? Eta gonbidatuen gelako ohe txikira zoazenean, edo lotarako galtzerdiak jartzen dituzunean. Hori da. Horiek ikusarazten digute, ez? Tasun hori. Ez dakit, gonbidatzen duzu bat etxera eta azkenan gonbidatuen gelan bukatzen duzu, ez? Hori da, desamodioa, zuk diozun bezala. Desamodia da amodia, biak. Bai, des hori parentesi artean jartzen duzulako, ez? Nolabait esan ez amodioa bera desamodio bihurtuko da, lehen esan dugun pragmatismo hortan, onartu hau izango dela, ez? Eta kitxo. Bai, higiene kontu bat da, nik uste dut batzutan hobe dela toki zaldatzea eta behar baldin bada, gauzak botatzea. Bai, esan dugu, desamodioaz eta ari garela, doluaz eta ere bai, maitasunarentzako ere tarterik bada, baina ez da maitasunaren irudi bukoliko, erromantiko bat, maitasuna bera ulertzea izan daiteke batzutan, eukaliptoen osatutako baso batean dagoen sutea ekiditea baino zailagoa, ez? Zebakio eukaliptoak bere hartzen dula sua, ez? Eta ez dauka atzera bueltarik. Nik beti esaten dut, poema liburuak
azkenean gehientsunak maitasunari buruzkoak direla, edo maitasuna, esan eriotza, esan denboraren igarotzea, eta misterio bat dira harremanak, eta misterio bat da maitasuna bera. Zergatik gaude, hautatzen ditugun hoiekin, edo hoiek zergatik dauden gurekin, eta alderantziz zergatik uzten gaituzten, zergatik uzten ditugun guk. Misterio handi bada hori. Ze iruditzen zait, arrazoi bidez zaila dela azaltzea. Bai, eta gainera hortarako lehen esan dut, bigarren mailako errepideetan ez zaiola gustatzen, pentsatzeko denbora gehiegi dagoelako, baina neguan, eta hortan gainera sakanan, altsasun eta badakizue, maiz egiten du elurra ere, eta elurra, negua, euria ere alakoak ugariak dira liburuan, ze ematen du neguak beti jartzen gaituela barrura begira, ez? Kanpoan, leioan ikusten dugunean dana elurtuta dagoela, goxo-goxo, sutondoan, norberak bere burua astintzeko abagodunea ere bada. Claro, gauzak estaltzen dituenez, nik uste orduan gelditzen direla gauza importanteak agerian. Eta elur malutak ederrak dira, baina azkenean ura besterik ez dira. Eta momentu batean desegin egiten dira, eta gainera askotan urzikina izaten da, ez? Elur maluta horiek bihurtzen dira errepide bazterreko elur zikin hori. Deran arrastoak ere errez uzten dira elurretan, ez? Elurretan goazela, hor banak eta nabarmen geratzen dira, zuritasun hortan, ez? Norberen hankak eta nondi pasa diren ere bai. Bizitzaren arrasto horiekin ere bizitzen ikasi behar da? Bai, nik uste nahita edo ez, arrasto bat uzten dugula. Zer esanik ez idazten baldin badugu, ez? Bai, nik uste dute ez dakit, konsientek egiten dudan, baino jabetzen naiz, idazten dudan aldetik arrasto bat uzten ari naizela. Bai, ezkenean, segurazki esan dugu zuretik ere izango duelako asko, ez dugu esango zerbitzari kaskagorriarrekin edo liruratuta zu geratu zinenik, izan zileken, baina egia da irakurtzen ari denak ere ispilutzat ere hartu dezakela hemen, ez? Behar bada, arek alaskarekiko zuen miresmena, besteok beste toki batekiko ere izan dezakegulako. Hori da, nik esaten dut denok daukagula alaska bat bihotzean, alegia, denok daukagu zerbait, behar bada erdizka oroitzen duguna, baina behar duguna, hain zuzen ere oroitzapenak behar ditugulako bizirtzeko eta bizirauteko. Eta leku horiek batzutan gainera ez dira fisikoak izango, eta leku horiek behar bada pertsona izenak izango dute, eta gainera pertsona horiek behar bada gurera etorriko dira oharkabean. Euria egiten duenean bezalaxe etortzen direlako pertsona interesgarriak gure bizitzara, ez? Jabetu garenerako, ara, guzti gara. Eta eskerrak horri, nahi gabe etortzen zaigula jende bat, bizitza une batetik bestera aldatuko digutenak. Bai. Ero bada beste gai bat, eta da antzutasunarena. Norberak barrura begiratzen duenean, eta ikusten duenean, hori emankor ez dela, edo espero den hori ematerik ez daukala, azalpenak ere eman behar dituela, ez? Askotan, zergatik gauzakalakoak gertatzen ez diren, edo barruan hortxe duzun zulo horretan, basapizti batzuk atzamarka baleudeko bezalako mina ere baduelako batek, ez? Barrutik zerbait sortzerik ez duenean. Eta hori hitzez jartzea ere ez da erresa izango, ez? Nik uste dut, poema liburuak azkenean gogoetaiteko liburuak direla. Nik uste dut askotan oso zabaldua dagoela, poema liburu bat dela, ezagik, gauza liriko bat, sentimendu ez hitz egiteko, iruditzen zait, ulertzen ez ditugun gauza askori buruz idazteko oso aproposak direla poesia liburuak. Eta zer esanik ez, zailak azaltzen diren, gauza horiek azaltzeko, edo azaltzen saiatzeko. Hor gainera desberdinketa egiten du olerkietako batean, ez? Eta esaten du, ia maiten induen gizonak, larrua jotzen zidan, haurdun nengoela, eta gehien maite dudanak berriz, maitasuna egiten dit, antzua naizela badakien arren. Horrelako kontraesan ez beteta dago bizitza. Nahi dugun hori ematen diguten batzuk, eta beste batzui eskaintzen diegu nahi ez duten hori. Eta hori ulertzea bizitzen ikastea da, azken finean. Eta bizitzen ikastea gauden tokian gaudela, baina amestutako tokiak ere izan baditugula. Ze horrek ere laguntzen digu aurrera egiten, ez? Alegia denok dugu destinu bat, oporretarako edo bidairako edo nahiko genukena, denok daukagu alaskaren bat, pentsatuta egunen batean ere iritsiko garela, ez? Alaskak batzuk badirelako ezagunak, eta beste batzuk berriz ez ezagunak deskubritzeke ditugunak. Hori da, neurri batean aurrera eta atzera gabiltza beti, ez? Gauza batzuk nahitazten ditugu,
edo ahaztu nahiko genituzke, baina beste batzuk eta ara begira bizi behar dugu, bestela ez genuke aurrera egingo. Eta nik beti esaten dut, beti egon behar dugula iraun behar duenaren alde. Eta iraun behar duen hori ederra baldin bada, ze esanik ez. Eta behar dugula bizigarri bat. Ze bestela gure bizitza sartzen da alako ohitura kate batean, erritualak ere izan baditugu. Eta erritualak izeneko olerkian, adibidez, deigarria zaigu, olerki itxurarik ez duela. Gehiago da olako ahapaldi luze moduko bat, ez? Eta diozu, hemen noiz saltatuko du lerroa, ez? Urrengo lerroa noiz saltatuko eta alakorik ere ez dago. Karo, batzuen ustez hori ez da poema bat. Hain zuzen ere, lerroak ez daudelako ebakita. Nik uste dut poesiaren funtsa dela hitzak hautatzen jakitea. Beraz, niretako bada poema bat, baina norbaiten dako ez bada, hortxe geldituko da. Hori da, azken finean, izena eta izana, ez? Izanak egingo duela izenetik baino gehiago olerkia zer den eta barruko azaltze hori itxura bat edo beste izan, ez? Hori da. Momentu batez autotik jetxi gara, geldialditxo bat egin dugu, baina gero bukaera alderako eta epilogoa edo sarrera ere izan zitekena, alaxe jarri diozulako izenburua, ez? Bai bukatzeko edo hasteko balio zezakelako. Zuk autoa hartzen duzu, baina kasuntan ez Alaskara joateko, baizik eta behar bada Alaskarako bidai horretan lagun eta kide izan dituzunak eskertzeko. Eskerritzak dituzu, hor ikusten ditugu hainbat eta hainbat idazle, ezta? Mirena Gurmeabe, Stankona, bada ere modu deigarri bat haiei eskertzeko, ez? Bai, jendeak galdetzen dituta, zergatik idazten duzu? Nik uste, literaturak gauza politasko eman dizkiala, baino lagunak eman dizkit, eta nire gisakoak diren lagunak. Oso urrutikoak izan daitezke, belaunaldi ezberdinetakoak, karo, ni sakanakoa naiz, eta nire inguruan ez dago idazlerik, ez dago idazle bandarik, nik ez dut lubaki banda bat ezagutu edo, ez, beti aritu naiz bakarrik. Orduan, liburu honetan, noraiteko eskerrak eman dizkiet, aizuzen nire gandik, gertu goteatik. Eta bakardade horretan, Castillo eraberean presiorik sentitu izan duzu, ze askotan ez, emakumea, nafarra, euskalduna, olerkaria, izen askorik ez zegoen, eta zure egokitu izan zaizu askotan, besteen bozgorailu lana ere egitea, ez? Eta badakigu, nafar eta euskaldun izateak berak, beste saltsa batzutan ere sarrarazten gaituela, ezta? Ze makina bat fronte eta borroka badago irekirik, eta hor beti ere egokitu izan zaizu zuri, ez? Bertan egoteak, Castillo. Claro, gero arazo badaukat, ez dakidala ez esaten. Orduan, biak elkartuta behar bada gaindimensionatua dago nire irudia edo behar bada ordezkatzen ditut, ordezkatu beharko nituzke baino gauza gehiago, baino hola suertatu da. Eta lehendik hori gutxi ez, eta iaztik ere euskaltzaina bazara. Ez dakit erreberentzia ere egin behar dizugun alakoetan, edo batek ja beste alako titulu bat duenean eta, Castillo? Izendatzen zaituztenean ja bilkuretara joaten has zaitezke, deitzen gaituzte bilkuretara, baino sarrera hitzaldia ez dut egin oraindik. Eta orain urrungo lana horixe duzu? Hori da. Ura eta Kataluniarako bidaia. Ze azkeneko liburua ere, ez, katalaneko bertsioan orantxe aterako da, eta ura aurkeztera ere joan beharko duzu, herrialde katalanetara, ez? Etorri naiz. Etorri zara ja? Egin dut olako tur txiki bat herrialde katalanetatik, baina badat, ongizoaz, ze badaukat bueltatzeko asmoa. Orduan turbikoitza izango da. Eta olakoetan ere, lehen esan duzun binomio hortan askotan, ez, euskal idazletik eta hortik aterata, beste toki batzuetan, embajadore bat ere sentituko da, ez, hemengo kontuak eta ara eramatera. Bai, nik uste exotiko xamarra egiten zaiela, ez, euskaraz irakurtzen dituzunean poemak, beti izaten dut hango idazleren bat edo lagunez, berak katalanez irakurtzeko eta nik euskaraz. Eta, nire poema liburuak badaude oso nire inguruan kokatuta, eta, azalpen batzuk eman behar izaten ditut, ez, leheneko alipoak aipatu dituzu, paisaiari buruz, eta gauza horiek kontatu behar izaten ditut, ez. Hori estimatzen dute, ze bestela liburua, ez da hain ongi ulertzen, edo ez dakit. Hori, eta horrek ematen dizu aitzakia, berriz ere, autoa, edo kasuntan hegazkina edo dena delakoa hartu, eta toki berri horiek ezagutzera, ez? Hori da, gainera hegazkinean bakarri joaten naizenez, beti ateratzen da ideiaren bat. Eta zuk diozu ere, eta ja bukatzeko ulertzen zaienak diren gauzak direla askotan, azkenak,
hau ulertu dugunez, horrek zer esan nahi du, azkar, aztuko dugula, edo hortxe geratuko zaigu elurrak bezala, bazterrak hortxe danak estalita. Nik uste dut, badirela poema motz batzuk, bi lerroko horiek, eta horiek normalean izaten dira, gelditzen direnak hor, kotxean zoazela, raka. Eta iruditzen zait, nire liburuetan beti daudela esaldi ez dakit gogorrak edo deigarriak eta horiek gelditzen zaizkio jendeari burutan. Gauza bat bintza, seguru geratu zaila gure ikuslei, eta da txirrinta, urruna, paraje hartatik pasatzen direnean, Alaska hotelari begiratu, eta eaiei burura zer datorkien, eta ea parkinean beste kaska horri ura ere agertzen ote den, edo behar bada Kastillo pasioan ikusten ote duten. Hori da. Seguruago bigarrena lehenengoa baino, ezta? Bai, baina esperantza ez da inoiz galdu behar. Hori ez da, mezu bat ere txarra bukatzeko. Castillo Suárez, eskerrik asko, zorionak eta eutxi horri. Mila esker. Lotxa esperantzatira, ikaturik handiena ote da, norberarekiko desira. Bekatuen zamak zenbat irauten dudamuaren bidea. Komuneko artean idatzi dut aizu, geroak aldatu egin gaitu, bertirako. Eta ni, nirekin topatu nahi zorduan dena, dardara zerdik infernura jakin, nahiago dudala bestela. Iraganaz aritu gara lehen, Alaskari begira jarrita, eta orain berriz, etorkizunera begiratu beharko dugu, seguraski, ze esperantza etorkizunarekin lotzen dugu, batzutan gure iragana luzeroan mantendu nahi dugulako, eta hori izaten da gure esperantza, beste batzutan berriz aldatuko garen esperantza, eta gauzak konponduko dute diren, edo batek daki, esperantzak bintzat gogoetarako ematen du, eta gogoeta horiek gainera kantuaren bidez, alaxe osatzen ditu Jokin Azpiazuk Olorrek. Eta gaur, orantxe hemen zuzenan entzungo dugun kantuan gainera, ez dator bera bakarrik, nahiz eta proiektu honetan bera bakarka ibili, badaka laguntzaile bat, zein? Haundiena. Zein da musikaririk haundiena? Orantxe entzungo duzuna. Jokin, nahi duzunean. Dirua baino handiagoa, lurra baino handiagoa, beldurra baino handiagoa, gezurra baino handiagoa. Esan utzi zuen Mariak, Orenzeko etxeko atariak, jaten ez duena, irekingo da. Esan utzi zuen Pedrok ere, Santoñako kartzelako atean, diruarekin ametxe egiten dutenekin ez bira.
Eskastasuna baino handiagoa. Diruarekin amesten duena, dinekin dola. Dirua baino handiagoa. Lurra baino handiagoa. Beldurra baino handiagoa. Gezurra baino handiagoa. Mina baino handiagoa. Zumina baino handiagoa. Peruna baino handiagoa. Askatasuna baino. Hortxe, ikusten duzue, handiena iragana, Mikel Laboaren eskutik, etorkizuna, tresneriaren bidez, samplerrak, sintetizadoreak, baina bien arteko nahasketa hori beti ere mezuaren mesedetan, izan ere diruarekin amets egiten duena hil egingo da, beraz etorkizunari begira bai, izan dugu esperantza alaxe lotzen dugulako etorkizunarekin, baina ez digu ba edozin etorkizunak balio, Jokin Azpiazu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nolako etorkizuna irudikatzen duzuzuk esperantzaz bizi duzun hori? Horla, galdera errezekin haste alde, Bai, beti bestela. Bai, a ber, esperantza honek ez dauka zer ikusirik pandemia oste honetan hainbat artista, politikari, alderdik bidali duten esperantza mezu horrekin. Tentazioa gainera hori izaten da bakizu, azken aldian elkarrizketa guztietan galdetu beharrekoa da, ze karo, pandemiak zertan eragin dizu, ze aldaketa ekarri dizu. Edan lasai hura, ikusten bestela estarria lehor izango duzu, eta aipatu dugu, ezta, bigarren lan honi, hain zuzen ere hori jarri diozula, izena esperantza, eta uste dut zuretik ere gehiago duela, ze lehenengoan bai, olerkarien eta letrak hartu zen zuk, eta gerora, oraingoan berriz, zuk zer horrek idatzitakoak dira letra guztiak. Bai, letra bat kenduta, Balmasedaren romanzero gitano batetik hartutako letra bat dago hor, eta bueno, gero bertsio batek bere, bazukan bere letra propia, baina beste guztietan nire letrak dira orain hemendik aurrera, eta bai, erronka bat izan da. Lantaldekoak esan duzkat diskari buelta emateko, baina nik ondo neukan, ze hain zuzen ere diskaren azala ala da.
Beraiek pentsatu dute ni okerrean bilela, baina hala da, azkala, izan ere naita, propio gainera, ez? Hor ikusten dugu sukaldearen irudi moduko bat, buruzberako bat, eta zuloak asuntan lurrean baino, teiatuan du. Teiatuan, bertan, bai, hori Irune Jaiok egindako zera azala ikaragarria eta argazki hori ikusi genuenean bere ala jakin genuen hor. Mezuarekin bat zetorrelako, alako zulo handi bat ikusten duzu zuk oraintxe jogin? Izan daiteke, bai, zalantzarik gabe hor ikusten dugun zuloa eta zuloari buelta ematearen beharraren arteko zerbait izan daiteke, ez? Errealitatea iraultzeko batzutan buruzbera jarri beharra dago eta posible ez dena posible izango dela. Baina buruzbera jartzen bagara, buruzbera jartzeak beldurra ematen digu? Beldurra ematen digu eta bereziki poltsikoko txamponak erortzen dira buruzbera jartzen garenean, ezta? Eta orduan... Eta horrek, bai, beldurra ematen. Kantuan diozun bezala, diruarekin amesten duten ez askok eta askok, orduan ikusten dute bere burua larri, ez? Bai, ezta, hor dago, bai. Baina dena den, bai, borrokarako gogorik ez zaizu falta, zuze horri ere borrokalaria zara eta makina bat, 11 frontetan behintzat, bai, ze musikan eta ere aritzen zara, baina bestela ere badakigu, soziologo lanbidez, ikerlari, unibertsitatean eta LGTBI mugimenduan, eta pixkat teoria horren gainean liburuare idatzitakoa zara, ezta? Nuevas masculinidades y feminismo izenekoa, eta ikusten da pixkat hor zantzu batzuk badaudela, zure kezka horiek zeintzuk diren, ez? Baina gero, oholtzara igotakoan, oholtzan, lehen garai batean predikadoreak bezala, apaizak bezala, zure pulpito horretatik, mezua helarazteko bada egokia halako musika hau? A ber, kontu zibili behar gara ere pentsatzearekin mezua botatzen duzula eta mezua llegatu egiten dela. Zuk bota egiten duzu, gero llegatzen dena zer da, auskalo, ez? Nik ez dute asmorik asko predikatzeko, baina bai gauzatzuk mai gainean jartzeko. Mai gainean gauza jartzen direnean, gero jendeak hartzen ditu nahi dituenean. Beste aldekoaren predisposizioa behar duzu hortarako. Bai, horregaitik niretzako benetako espazioan zuzenekoa da, ez? Bestearekin harreman bat daukadalako hor, ez? Diskoak grabatzea ondo dago gaitzaki bada eta hortik eta handik bidaltzen dituzu, baina... Diska grabatzen duzu CD-an eta baita kasetean ere. Hau ere bada iaia erabaki politiko bat, Bai, politiko estetikoa. Esaten ari garenean, ez? Kasetarik eta gaur egun ez dela konsumitzen eta ze gaur egun musika dago Spotifyn eta YouTubeen, baina zurea, ez? Nirea ez. Bertara jotzen duenak ez du ura topatuko? Ez du ura topatuko, ez. Behar bat sentitu izan dut ere bai, ez dakitzen bat irango duen askotan izan dut, baina behar bat sentitu izan dut zalantzan jartzeko denok egon beharote dugun plataforma multinazional erraldoi horietan, gutxi batzuen dirua irabazteko besterik balioz duten horietan, eta ez ote dauden beste forma batzuk musika zabaltzeko, ez da. Bueno, badaude beste bide batzuk, etikoagoak. Badoken adibidez ere topatuko du. Badoken dago, bai, zera balea funken ere badago, eta inkluso Bandcampen dago, Bandcamp ez da ere sekulako gauza alternatiboa, baina bentsat musikariak duintasun minimo batekin tratatzen ditu eta bere langileak ere. Bai, ze koherentziarena, jokin erabateko koherentziarena oso helburu zaila da, Hori badakizu batzutan gutxi gara garbi dugula, ze Alaskara jo nahi dugun, Castillo aipatzen zuen bezala, baina gero Alaskarako bidea ere zaildu egiten dela batzutan, eta... Bai, eta bidea topatzen duzunean, buelta ematen diote nazional batari, eta orduan ja beste zerbait gertatu da, noski bai ez, bai, horre koherentziarena... Baina zu saiatzen zara? Bai, saiatzen naiz koherentziatik ihes egiten horrela, pentsatuz eztabaida guzti hauek eztabaida garrantzitsuak eta politikoa direla, eta kontua ez dela koherentea izatea, baizik eta zerbait egitea. Eta irakasgaiak nondik atera ere baduzulako, ze handienan aipatu dugu horrari zarela kapitalismoaren eta atxonak ere horri izan zuen zer esanik, ez? Ze atxona bera ere... Hor dago nire aitona izan ziteken norbait, hor dago nire amona izan ziteken norbait, eta gero gutariko askoren aitona adoptiboa izan den lagoa, ez? Ere bai, hor daude guztiak. Bai, eta borrokaz ari garela, Heriotzak salbu izeneko beste kantu bat baduzu, ez? Eta hor diozu, esperantza dela urrezko aria, eta ikus dezatela biziok nola transformatzen ditugun joan zirenak hildakoak borrokaren solaskide. Bai, hor, Londreseko afroamerikar zuzendari batzuk bat ziren hori 90. hamarkadan eta beraiek egindako dokumental batetik atera nuen esaldi hori, ez? Nola posible den joan den jendea ekartzea guregana, ez bakarrik oroitzapen nostalgiko bezala baizik eta lagundu gaitzaten bide horretan, ez? Gauzak eraldatzeko bidean joan zirenak presente egon daitezen ez bakarrik tristuratik baizik eta benetako presentzia politiko bat. Gogoa behar da, aldaketarako, esan duzulako batzutan zail gerta daitekela, ausardia ere behar da, ez? Eta beste kantu batean, iraultzaren zarata, hemen laboaren kolaborazioa ez, hemen lehendakariaren uste dut duzu da, hortximuko eraldean entzuten delako,
Bai. Bestelako kolaborazioa. Badago lehendakari bat. Hori da. Eta bertan bai izaten duzula, suak beldurtzen nau, baina gaurkoan garrak ikusi nahiko nituzke. Bai. Zuk uste duzu gaur egun suak baduela nahiko garrarik edo sua itzal xamar dagoela? Nik uste sua gauza asko izan daitezkela, eta hortik, euskara suari ematen diogun zera ezberdin horiek, ez? Adiera ezberdin horiek importanteak direla, ez? Bizi berritzaileare badelako, ez? Lengoak, danak zaharrak eta txarrak bota, eta... Hori da, bai. Eta, badagoela jendea suak pizten hemendik eta handik, eta hoiei jarraitu bartzaiela pista, berai daukate txispaskuan eta zertan ari dira eta zertan norantz doaz bagoazen atzetik. Eta haiek auspotu, ze sua pizteko ere behar dugu auspoa astinduko duenen bat, ez? Abestu, lagundu eta, bai, noski. Zaintza azari gara, aste honetan ere emakumeen nazioarteko eguna izan dela eta pixkatura jarri dugu erdigunean, ez? Eta borrokarako edo lanerako prest daudenak haiek ere zaindu eta lagundu beharko ditugula. Esan dut erditxantxetan Urkulluren kolaborazioa izan duzula, baina beste benetako bi kolaborazio bai izan duzula. Bai, benetakoak, benetakoak, eta emankorragoak, segurazki ez da, izan ere Trusti egin ere dituzara. Trusti, ezagutzen ez dugunok, azalduko diegu Trusti zein zan. Bai, Trusti da, Madrilar jaioa, oraintxe Bartzelona inguruan ibiltzen da, eta bai bakarka, bere izenarekin, eta bai hainbat kolaborazioetan, eta Las Bajas Pasiones taldearekin aritzen da. Eta, rapa izan da bere komunikazio bidea, antxe Las Bajas Pasionexekin, agian gauza poperoago bat eta dantzagarriago bat egiten dute, baina ez nuen pertsonaki ezagutzen, bakarri lagunen bidez, eta beraren gana jonen uste dudalako badaukala zerbait oso berezia, zerbait esateko, eta ekarri nahi nuen. Bereziki, beira, tontokeri bada, baina nahi nuen, hemengo jende gehienak ez du ezagutuko, sartu ezagun hor, zerbaitik kuriositatea. Alakoetan hori behar du, ez da, bixigarri bat, edo bakarren batek poxpola piztea, 10 aldiz kantuan, aizara berarekin, ez, eta bertan gainera paradisu sozialista hitz egiten dut. Bai, claro. Baina ez da paradisu sozialista bakarren batek buruan izango duen kontzeptu gisa. Bai, hor dago. Bestelako bat da, ez? Bai, bada hori eta gehiago. Bai, bada hori eta gehiago. Bakarrik idea politikoetara mugatuko den paradisu bat, bestelako sozializazio mota bat ere egongo den paradisu bat. Bai, horrek egiten dio referentzia azken finean dena amesteko behar dugun gaitasunari. Ez gaitezen gelditu inoiz pentsatu iraultza hau denik eta bukatu agongo denik inoiz. Baizik eta, adi egon, agian ez genuen bakarriko naldu nahi, agian beranduago edo urrunago joan nahi genuen, beste pauso bat gehiago eman beharko da ere bai, ez, momentu horretan, eta hor, zentzu horretan, paradisu hoien begirada oso normatibo eta oso heterosexualak ere zalantzan jarri nahi dituen, batxin bat, ez? Eta ala dio paradisu sozialista izango dela, norberak nahi duenari jango diola zakila alua edo nahi duena. Bai, azkenean borrokatzen dugula zoriontsuak izateko, zentzu politiko batean denok zoriontsuak izateko, ez gutxi batzuk bakarrik, baitik eta guztiok, ez? Eta orduan zentzu horretan bira, aste honetan martxoak 8 izan dela, ez? Pentsa ezagun horretan, ez? Ze importantzia duen horrek, norentzako feminismoa egiten ari garen guztiontzako, ez? Bai, ala aldarrikatu izan delako ere bai, egun hauetako kontzentrazioetan, ez? Batzuk badaudela periferiaren periferian, ez? Eta orduan periferiaren aldeko borroka oso ondo dagoela, baina ezin ahaztuko dugula periferia hortan oraindik periferikoagoak ere izan badaudela. Aldaketak edo guztiontzako dira edo zute zertarako balio. Baina askotan oso gutxiren ardura izaten da aldaketa horiek lortzea. Bestek lortutakoan esaten dugu, ze ondo, begira, hau lortu dugu, baina bai, bestek egin dute. Beste mugatzen gara txalotzera. Bai, borrokaren memoriak horiek dira, ez? Baina, azkenean, astiro sortzen ditugu baldintzak, eraldaketa handiak sortzeko hor, ez dago, inurri lana besterik ez dago. Esan dugu Trustirena, kolaborazioa eta beste berriz museorena. Ara, zer kontatuko dizu museoren inguruan. Herri honek ontsu momentuan daukan artistarik handienetako bat zalantzarik gabe. Eta, aspaldiko harremana daukat berarekin, lagun bezala eta musikari bezala gauzak inoiz ez dira gauzatu zerbait konkretuan eta esan genuen, egin dezagun bintzate abesti bat ezkarrekin. Eta beste abesti baten berriz, omenaldia egiten diozu RIP taldeari. Eskoria abesti ezaguna hartu eta bertsionatu egiten duzulako eta bestelako itxura ematen diozu, ez? Bai, saiatzen naiz, bai. Niretzako RIP oso talde importantea da, bere musikagatik, iruditzen zaidalako ikaragarri musika ona egin zutela oso denbora laburrean, eta baita beren jarrera politikoagatik eta beren egoteko moduagatik, ez? Eta oso gertukoak sentitzen ditut.
eta azpimarratzen duzu haien koherentzia. Eta hor indirekta batzuk ere botatzen dituzu. Tira. Bueno, haiek ez dute gero halako ustezko itzulera bat izan, haiek ez dute gero, ez? Niri gehien gustatzen zaidana Ripen inguruan da nola beraiek ere jarraitu duten punkaren esentzia hori mantentzen egunerokoan. Ez bakarrik itxuretan edo ez dakit zertan, baizik eta jarraitu duten parte hartzen edo, bueno, beraien ibilbidea zaila da, baina, bueno, hor bai, jarraitu izan dute parte hartzen eta hor azpitik eta jendearekin egoten, ez? Eta ez espektakularizatzen beraien iragana. Niri horrek beldurra sortzen dit, ez? Gure iraganaz espektakulua egitea batzutan. Lehenguan aldan ondo, karriakoak esaten zigun punka izatea zerrote dan, askotan gaur egun baratze ekologiko bat jartzea izan daitekela, beste talde horietak eta egiten dutena baino punkagoa. Bai, euskalo, punka leku guztietan dago gure kabuz antolatzen garen lekuetan eta gure kabuz antolatzeak, hori, ezarrita dagoenari kontra egiteko balio duenean eta lehen esaten duen bezala, guztiontzako gauzak lortzeko borrokatzen garenean gara punkak. Bai, hemenarik nean diskorako kolaborazioetaz, baina zuk esan duzu, zu batez ere zuzenean azten zara, ze hortxe beldurrik ez diozu bakarka agertzeari, bakarka zaude, baina laguntzaileak ere badituzu, ze hementxe guk fondoan guk gero horrek jarri ditugu pantaila, baina zuk zuzenekoetan zuk zer horrek izaten dituzu hor, Maialen Belaustegi egindako eta Bai. Posible denean, bai, orain Maialen oso lanpetuta dago ere bai, antzerkian ari da, hondamendiarekin eta eta bueno, agenda kuadratzea batzutan ez da erresa, baina posible dugun guztietan irudiekin laguntzen dugu. Bera kriston artista da, kriston sortzailea eta oso erresa berarekin lan egitea, beti pozik bukatzen dute emaitzekin eta prozesuak oso gustagarriak izaten dira. Eta gero tresneria zari garen ez, hortxe tresnekin eta ere laguntzen zaituen Ander, ezta? Bai, uste dute oso gauza ikusezina dela askotan, ez, teknikarien lana, baina niretzako, bueno, niri aukera ematen didana ere hor egoteko eta lasai egoteko da jakitean horbaitek beste aldean badaukala hori dena kontrolatua, ez, eta horrek asko laguntzen. Eta ikasi ere ikasiko zenuen, bigarren diska da, ibilbidean ere bai, ze gaur egun sintetizadoreak gehientsunek erabiltzen dituzten hontan, bada aldarrikatu behar da, zuk moda hau hasi aurretik ere deskubritu zenuela, sintetizadorean eta samplerraren mundua. Bai, euskalo, nik bai, noizean behin gauza berriak ikasten ditut eta saiatzen naiz hoiei lekua egiten. Askotan ez dira izaten eraldaketa handiak, norberak nabaritzen ditut eta igual publikoak esaten du hemen, eta ez eraldatu, baina norberari ilusio egiten dio, jakiteak hor soinu hori, berri hori norberak. Zuri ilusio hori atzematen zaizu. Esan dugu borrokarako, lehen esan duzu borroka egin behar dela, eta du borrokarako beti haserre egon behar dela, orduan indar gehiago ateratzen delako, baina alaitasunetik ere egin daitekela borroka ez. Intentsidadea behar da, eta intensidadeak hartzen ditu neurri ezberdinak. Batzutan alaitasuna da, Mifek esaten duen bezala orain barre orain negar egiten dugu, baina hor egoteko egon behar da, eta presentzia berreskuratu behar dugu. Presentzia hori batzutan haserrea da, haserreare behar dugu. Eta beste batzutan alaitasuna da, eta maitasuna da, eta horrek denak egiten gaitu. Beraz, esperantzarik ez du galduko, ez esperantza bera eta ez esperantza diska. Ze orain tokatuko zaizu zuzenean eta aurkeztera. Bai, hori da asmoa. Eta hortxe itzorduak eta izango dituzuan eta hemen. Eta gonbita egingo dugu gure ikuslei bertara daitezen eta esperantza horren zati, kide eta esperantza horren borrokalari ere izan daitezen. Bai, nahi badute. Eskerrik asko Jokin. Eskerrik horri. Bai. Esan zion txitxarroa, hau txitxarroa, atunak, hau atuntuntuna. Esan zion txitxarroa, hau txitxarroa.
Hortxe itxasoak arraian eta gure Anderbaina garramenteria alfombra gorrian esan behar nuen. Baina ez dizugu alfombra gorri jarri, ze Oscar sarietarako hori da ikurretakoa da, eta arratsaldeon Ander. Arratsaldeon Urko. Igande gauerdian, ez? Igandetik astelehenera ospatuko dira. Hori da, gauerdian hemen bai. Ez dizugu oraindik eskatuko, bazpare, hori gero kanpoan eskatuko dizugu, bestela konpromisoan jarriko zaitugulako. Hollywoodekin ez daukat horren beste konpromiso. Egia, hemengoekin zailagoa da, ez? Hemengoekin zailagoa da, baina. Lagunak eta, bueno, goiatan nahiko txukun ibili zinean, gauzak aitortze aldera. Ia, gaur saiatuko gara. Bai, errepaso bat bintzat bai emango diegula, ez? Hori izendatuta dauden pelikulei. Hori da. Eta favoritoetakoarekin hasiko gara? Hori da, favoritoetakoa igandean ospatuko dira 95. Oscar sariak Los Angeleseko Kodak Theater horretan, eta gaur ekarri ditugu film honenaren sarietarako hautagai diren 5 pelikula aukeratu ditut, eta hasiko gara favoritoarekin, edo behintzat azken egunotan sona handia hartzen ari den, pixu handia izan dezake. Aitortu dizut ikusten hasi nintzela, eta oso aldarte honean ez duten ninduen harrapatu, eta bere horretan utzi nun, eta oso gutxitan uzten dut pelikula bat bukatu gabe, baina... Hori da favoritoa, Everything Everywhere All at Once pelikulari buruz ari gara, ez? Dan Kwan eta Daniel Scheinerrek zuzendu duten pelikula da, eta beronek irabazi ditu, sindikatuek eman dituzten sari nagusiak, Independent Spirit Awardsen ere berau izan zen favoritoa, BAFTA sarietan ere pixua izan zuen filma da, eta film hau 8 astez errodatu da, eta Kalifornian errodatu da osorik, eta Estatu Batuetako justu konfinamendua dekretatu baino zertxo bat lehenago, ez? Eta hori, aipatu duzu igual sartzea kostatu egin zitzaizun, izan ere ez da erreza, ez? Nahiz eta pelikula publiko zabalarentzat izan, multibertso asko dituen zientzia fikziozko pelikula bat da, eta multibertso horretan hainbat bizitza posible paralelo agertzen dira, ez? Eta horrek pelikularen beraren produkzioa zaildu egiten du. Eta hori aipatzen ator gaur, ez? $14 milioi aurrekontua dauka, horrelako pelikula baterako oso baxua dena Estatu Batuetan, eta dekoratu ezberdinak egin zituzten, eta hori $14 milioi horietan sartu alizateko, Simi Valleyko bulego abandonatu batzuk hartu zituzten, eta bertan egin zituzten dekoratu guztiak, ez? Bai bulegoa eta nagusiren bulego hori, baina baita bertan agertzen diren beste hainbat dekoratu ere, ez? Eta 8 astetik 6 aste bertan grabatu zituzten. Gero kanpora salto bat egin zuten Los Angeleseko Chinatownera, eta jaranik eraikita zeuden plato batzuetara, ez? Hori merkexeagoa delako. Hor ikusten da, ez duela diru askorik behar pelikula on bat egiteko. Ez askotan iruditzen zaigula orduan eta garestiagoa orduan eta hobea behar duela, baina ez duela zer. Ez du zertan horrela izan, eta beste konplexutasunerako bat da, ez, nola arropa aldaketa pila bat dauden, eta orain irakurri egingo dut, Stephanie Hughesek 27 arropa aldaketa ditu, Michelle Yeohk 36, Kehui Kwanek 11 arropa aldaketa, eta aldaketa bakoitzak estimatzen da $400 kostua duela. Orduan, arropatan behintzat gastatu zuten. Eta beste ikusten ditugun irudietatik ikusten den bezala, kung fu eszena horiek, akziozko eszena horiek grabatzea ere erronka handia izan ere, azkenean plato batek erraztasun asko ematen dizkizu, bulego bat ez dago prestatuta kableak, adibidez segurtasuneko kableak izateko, eta bueno, horre ere erronka izan zuen lantaldea. Eszena horiek egoten dira danak ondo neurtuta, zuk aipatu bezala, ez? Babes neurriekin, besteekin, trikimailuak ere bai, gero oharkabean pasadak. Hori da, eta hori daukan aurrekonturako, eta nik uste dut ez dela horren besteko jartzunik espero, baina kiniela guztietan esango nuke hau dela pelikularik 11 izendapen baditu gainera, ezta? Hori da, 11 izendapen ditu, eta beste favoritoetako bat izango litzateke All Quiet on the Western Front izeneko film alemaniarra, ez da oso ohikoa, hau Netflixek ekoitzia da, edo Netflixen enkargu bat da behintzat, eta oso gutxitan Estatu Batuetakoak ez diren pelikulak iristen dira Oscar sarietan pelikula honenaren izendapen hori jasotzera, eta honek ere BAFTA sarietan arrakasta izan ondoren, aukerak ditu igandean, bait edo sariren bat behintzat kartzeko, ez? Honek 20 milioi euroko aurrekontua dauka, 20 milioi euro irudituko zaigu pelikula europar batentzat nahiko aurrekontu altua da, baina lehenengo mundu gerra garamatza eta horretarako ez horren altua, ez? Iratik 5 milioi esaten genuen, eta hori Euskal Herriko pelikula batentzat nahiko altua den aurrekontu bat da, hemen 20
milioi ditugu, eta 55 eguneko errodajea izan zen, eta Praga kanpoaldean 300 metro lubaki eraiki zituzten, ez? Egon ziren arte departamentukoak, iaia 3 hilabete eta erdi lubaki horiek eraikitzen, eta lubaki horiek dira, lehenengo mundu gerrakoak baino, jatorrizkoak baino, zertxo bai zabalagoak, izan ere, kamera departamentua eta soinu pertikaria eta guztiak hor sartu behar ziren, ez? Amerikarrek gertuagoko sentituko dute hurrengna, Elvis. Ze haientzat jainkoa den horrekin, ez? Ba, ez dakit. Pelikulak uste dut arrakasta hundirik ere zuela izan, ez? Hemen behintzat nahiko barkabean pasatela. 8 nominazio ditu, eta tartean Austin Butler aktuarerena, Baz Luhrmann da zuzendaria, Moulin Rouge pelikula gaitik egingo zaigu ezagun askori, nahiko zuzendari estrentikoa, ez? Oso mugara eramaten dituena, eta biopik honetan, bueno, badauka lan handia egin dute egiazkotasun hori lortzeko, adibidez, abestiak grabatzera Elvisek berak grabatutako Nashville RCA estudiora joan ziren, aurretiaz grabatu ziren abestiak gero playback egin alizateko, eta badauka hainbat, hori, bertan Elvisekin lan egindako jende askok parte hartu du pelikulan, baina gero Baz Luhrmannek berezko duen kamera mugimendu eta estetika muturreko horrek, batzuetan kentzen dio sinesgarritasun edo realitate sentsazio hori, ez? Honek bai, 85 milioi euroko aurrekontua dauka, eta hori, Australian errodatu zen, bertako estudio batzuetan 6 hilabetez, eta bertan eraiki dituzte, agertzen diren Miamiko International Hotela, Elvisek 1970ko hamarkadan kontzertuak eman zituen hotel hori, bertan berreraiki zuten, Beatle Street kalea ere berreraikita dago platoan, hor doa, 85 milioi horiek hor daude egon. Eta kurioso da justu 2020ko martxoan errodatzekotan izan zirela, baina ez dakik gogoan duzuen lehenengo Hollywoodeko izar garrantzitsuenetako bat positibo eman zuela COVID-en esaten, Tom Hanks izan zen, bera da hemeko protagonistetako bat, eta hori dela eta atzeratu egin behar izan zen, eta protagonistak denbora gehiago izan zuen papel hori entxeatzeko, eta favoritoetako bat da. Protagonista ezaguna ere Top Gunek, Top Gun Maverick. Hori da, protagonista ezaguna izateaz gain, Top Gunek daukana da, Hollywoodek Oscar sarietan audientzia azkenean telebista show bat da, Jimmy Kimmelek aurkeztuko du, ekoizlea ere telebistatik datorren norbait da, azkenean beraiek show bezala ikusten dute, eta horrelako pelikulak pelikula honenaren izendapena eukitzea ere, beraientzat, pizgarri bat da, publikoa erakartzeko, ez? Honek 170 milioi euroko aurrekontua dauka, eta Tom, esaten dena da, VFX izak erabili beharrean, akziozko ikusten ditugun sekuentzia guztiak errodatuta daudela, ez? F-18 hegazkin horietan errodatuta dago, egunean 2 hegaldi baino ezin izaten zituzten egin, ez? Ordu bete eta 2 ordu arteko hegaldiak dira guztiak, 4 kamera barruan, 4 kamera kanpoan, horrela grabatuta dago, Sony Venice kamerak erabiliz, eta hori, hegaldi bakoitza $11,000 eta piku kostua dauka hegaldi bakoitzak, ez? Orduan, hemen ere badago pisu handi bat eta hainbat nominazio tekniko ere baditu. Beste galdera da Spielbergek lortuko alduen The Fabelmansekin, ez? Hori da. Oskarrik eramangote duen. Spielberg aurrekontu txikiagora etorrita dago, $40 milioi aurrekontua dauka, eta 2021ko uztailean grabatu zuen 59 egunetan, hainbat tokitan kokatuta dago historia berez, baina Los Angelesen grabatu zuten, eta hemen aipagarria da, hori, nostalgiak daukan kutsu horrek nik uste pixua izango duela, eta nazten ditu ere bai, bitxikeri tekniko bezala ez, 35 milimetroak, baina baita ere 16 milimetroak, 8 milimetroak, eta teknikoki nahiko borobila den historia bata, eta nik gomendatzen dudana behintzat. Eta gero oarkabean iaia pasatzena bestea, Avatar lehenengoarekin bai, sekulako murga eman genuen, sekulako matraka. Oraingoan, sensazio daukat, ia oarkabean pasa dela, ez da? Avatar The Way of Water. Ez pentsa, takilan behintzat nahiko datu gonak eman ditu, gertatzen dena da, kasu honetan, hemen erabaki zen, lehenengoa egin ostean, 2. eta 3. egitea erabaki zuten, eta erabaki zuten hoiek jarraian grabatzea. Izan ere, 2017 eta 2017an hasi zen errodajea, eta 2020an bukatu, 2 pelikulena, ez? 2 fasetan egin zuten, 2017 eta 2020 urtean urrazpiko sekuentzien irudi hartzeak grabatu zituzten, ez? Horretarako,
36 metro luzea, 18 metro zabal, eta 9 metroko sakonera zeukan, 950.000 litro biltzen zituen tanke baten grabatuta dago, eta hor erronka teknikoa hain izan da handia, ezin lehengotik errodaje hauek hasi arte 5 urte behar izan dituzte teknologia bera garatu alizateko, ez? Ba, ikusiko dugu, igandean zeinek eskuratzen duen, hortxe, Oscar sari hori, guk behintzat eskertuta, Ander, bitxikeri guzti hauek kontatu dizkiguzulako, eta gure ikusleik, eskerrik asko, Ander? Gure ikusleik gonbita egin behar dugu. Astelenean saio berezia daukagu, dakizue Carmele Gomez, gure sinestesista etortzekoa da, eta saioa bera marraztu egin behar du. Aste honetan, probak egiten ibili da, ensaiatzen, eta hementxe dituzue ensaioaren irudiak. Ba, astelenean berak saioa nola ikusten duen ikusi nahi baduzue, ohiko ordutegian, ze ordurako bai txirrindulariak bukatuko dute, eta astelenean lauretan hementxe Carmele Gomez zuzenean gure saioa marrazten. Ordura arte, asteburu nahi izan, txintxe ibili, eta ongi izan.